Gaueko 12:51 Amianok pronostikoak bete ditu eta 22-17 irabazi dio Xabi Rekalderi Irungo Urantzu pilotalekuan jokatutako buruz-buruko B-serieko bigarren finalerdian. Gogora ezagun, bi pilotari hauek ez zutela hirugarren jardunaldia jokatu, batetik Amianok berez senarren aurka jokatu behar zuen, baina Ataungo aurrelariaren arazo batzuk medio etzen norgehiagoka hori jokatu, eta Xabi Rekaldek berez Asier Agirreren kontra jokatu beharra zeukan, baina Asier Agirrek bigarren jardunaldian Gernikan Unai Alberdiren aurka min hartu zuen, eta horren ondorioz txapelketako hirugarren jardunaldi horri uko egin behar izan zion zuzenean kanpoan geratuz. Honen bestez, biak ala biak bi asteko atsedenaldiarekin iritsi dira gaurko finalerdi honetara, eta hasieran, jaun eta jabe Unai Amiano izan da. Ikeragarria da, mutil honek duen ahala, ezkerrarekin pilota aurrean hartzen duenean batez ere frontis erdian jo edo arrotu berdin-berdin, abiadura berdinean irteten da pilota, asko atzeratzen du eta aurkariari gaiztoi hartzen dio, baina aurrean ahal handiko aurrelari bat baitzuen baita ere. Xabi Rekaldek sekulako ahala erakutsi du defentsan ere, eta egin batean naiz eta ez duen jokoaren ekimena hartzea lortu behar bada hasiera horretan, ongi ikusi dugu zenbaitetan ere kantxatik edo atzeraka atera behar izaten Amiano, baina Amiano hor ere sendo aritu da, eta hasieran jaun eta jabe izan da esan dugun bezala Irungo aurrelaria eman eta gero tantoa amaitzerako garaian egia da behar bada ez dela horren finaritu, baina duen ahalarekin eta defentsan ere egin duen aurrera pausoarekin 12-6 jarri da, 12-4 jarri da aurretik, aldea ikeragarria zen, arriskua zuen, Xabi Rekaldek partidatik ateratzeko, gainera ezin zuen jokoaren ekimena askotan hartu, baina gerora biak ala biak elkarri hozka egiten bezala, edo gehiago jokatzen bezala, gehiago oparitzen ere hasi dira, eta hor ere egonda norgehiagokaren gakoa. Hor Xabi Rekaldek buelta eman dio partidari, egia esan sakearekin asmatu du batetik, eta bestetik piloteoan batez ere eskuinez ormabikoarekin eta min handia egin du, ezkerrez ere beste abiadura bat sartu dio, eta ikusi da, jokoaren ekimena hartzen duenean Xabi Rekaldek beste pilotari bat dela, badakiela zer egin behar duen une bakoitzean, ahal hori baliatzen duela, eta hori erakutsi du, eta hor Amian hori urduritasunak eta zalantzak sartuko zitzaizkion, azken finean 16 barkatu berdindu gaitu, eta hor erabat buelta eman da zuen, hor jada biak esan dugu moduan aukerak ematen hasi dira, psikologikoki ere partida erraza etzen, bientzat, bai Iker Amianok eta bai Iker Ziarrusta eta Eki Ziarrusta botilleroek ere lana bazuten hor, azken finean ez baita erraza mutilak hor kontzentratuta mantentzea, eta 17 eta 16 ere lortu du Rekaldek aurretik jartzea, hor Amianok izan duen txakalaldi batean, baina Amianok lauterdiko txapelketan ere erakutsi zuen, naiz eta senarren aurka finala galdu, erakutsi zuen psikologikoki ere pilotari sendoa dela, ez diotela norgehiagok ekain azkarralde egiten, eta hori erakutsi zuen, eta gaurkoan ere erakutsi du, ez naiz eta atzetik aurrera etorri den Rekalde, gerora ez dio aukerarik eman, 17. tanto hori izan da Rekaldek egin duen azkena, eta 6-8 partziala egin du hor, asmatu du, Rekalde atzera botaz eta ondoren jokaldia eginez, eta hor Rekalde azkenerako auspoz eta nik uste apur bat larrixeago ere iritsi dela, eta ondorioz azkenerako 22 eta 17 amaitu da norgehiagoka, azkenerako norgehiagoka estua, Rekaldek ere lan ona egin du, oro har txapelketa ona egin du, Xabi Rekaldek esan daiteke,
naiz eta Igurenen aurka galdu, Alberdiren aurka oso partida ona jokatu zuen, lehen partida Eskirozen aurka naiz eta hasieran kosta gerora ongi atera zuen, eta finalerdietan ere naiz eta hasieran Unai Amiano gehiago izan, txura duina eman du, eta beretzako ere garrantzitsua, bi txapelketetan bi finalerdi jokatzea, eta biak hain zuzen ere Unai Amianoren aurka galdu ditu. Unai Amianok momentuz banaka jokatu dituen bi txapelketetan, bai lauterdian eta bai buruzburukoan finalera sailkatzeko beta izan du. Lauterdikoan denbora luzez estuasun galantak eman zizkion Beñat Senarri, baina azken zatian gehiago izan zen Ataungo aurrelaria, eta orain Muruaren aurka beste aukera bat izango du. Egia esan final ederra geratu da, datorren astean hitz egingo du honen inguruan luze eta zabal, baina final benetan ederra geratu da beserieko hau, eta Unai Amiano sekulako lan egiten profesionaletan, binaka ere hortxe izan zuten, Eskirozek eta biek playoffetara finalerdietara sartzeko aukera, playoffetan geratu ziren azkenerako, baina urrezko ezkerra du Amianok, boleaz eman egiten dio, botez zer esanik ez, kolpe luzekoa da, kolpe bizikoa, defentsa ere ona du, eta gainera buruz ere gaur ikusi den moduan eusten diona, bere buruari eusteko gaiden pilotaria da, zalantzarik gabe. Horregatik, ikusiko dugu zer gertatzen den, datorren astean, Amiano eta Muruaren arteko horretan, aurrekari bat bada, bi hauen artean, ligaskan jokatu zutena, hain zuzen ere, bertan Amianok irabazi zuen, horregatik ziur aski Irungo aurrelaria favorito irtengo da finalean ere, ea zer gertatzen den, eta noski finalaren bezperan hemen kirolunean atarikoa eta pronostikoa izango dituzue. Gogoratu beraz, Amianoko 22, Rekaldek 17 Irunen.